sortu zen Las Moscas Retropeteras taldea. Ez dakit ezagutzen ez duenarentzat, zein helbururekin edo sortu zen talde berri hau? Bai, Las Moscas Retropeteras sortu zen homenaje gisa bat, bezala, zeren 2009an hasi zen Las Moscas Trompeteras taldea, egon ziren urte pare bat hemendik jotzen eta zenbait abesti kreatzen, eta azkenean homenaje gisa bat bezalakoa da. Xabi Flores eta Mikel Lazaren eriotza eta gero, taldea desegin egin zen, eta duela urte batzuk homenaje kontzertu gisa bat egin zen urte hurrenean, eta gero Koldo, gure gitarrak, bera bazen Las Moscas Trompeteraseko kide originala, eta ideia izan zuen homenaje hau egiteko, eta, hasi zen hitz egiten batekin eta bestekin, eta gutxinaka, joan ginen denak hemen etortzen, eta taldea sortzen. Imaginatzen dut, aurreko taldea ezagutzen zuenarentzat, gaur egungo taldea ere ezaguna egingo zaio, imaginatzen dut kantak ere, aurreko taldeko kantak ere oraingoan ere joko dituzuela, ez? Bai, hori bada ideia pixka bat, talde originalaren kantak ez zeuden grabatuak edo oso ondo grabatuak, bakarrik gutxi batzuk, eta hasi ginen ideia originala izan zen, abesti horiek grabatzea, kolaborazio ezberdinekin, eta gero baita sortzea talde berri bat edo abesti berriekin, beraien kantak jarraitzeko eta haien ideiak jarraitzeko pixka bat, eta gero horretatik baita talde berri bat sortzeko. Imaginatzen dut zuentzat ere, musikari bezala horrelako talde batean sartzea omenaldi moduko bat den talde honetan, ere ezagite errespetu bat emango duela, ez? Bai, pixka bat errespetu ematen du zen, azkenean bazaude testigua hartzen, bezala, eta talde originaleko kideak ezagutzen dituen pertsonentzako omenaldi polita da, zeren adibidez kontzertuetan talde originala ezagutzen zuen jendea etortzen da gure gana, eta esaten digute Kriston ideia dela, eta oso gustokoa dutela, eta kanta originalak berri zentzutea, eta omenaldi txiki hau egitea haientzat. Así que guretzat bai, bada arrotasuna, baina baita pixkat bertigoa. Ez dakit ezagutzen ez duenarentzat edo, eta ezagutzen duenarentzat, badakit bi hizkuntzetan kantatzen duzuela. Bai. Galduko dizu lehenengo, zergatik euskaraz ere egiteko hautua? Zeren azkenean talde Las Moscas Trompeterasen abesti asko euskeraz bat zeunden, eta gure ideia berregitea edo bergrabatzea zen, eta azkenean horregatik euskeraz egin ditugu. Pixka divertigarria da, zeren taldean 7 kide gara, ni euskeraz hitz egiten duen euskaraz hitz egiten dudan bakarra naiz, baina gure abeslariak Joel, ez daki euskara ezer, baina azkenean hartu ditu letrak, ikasi ditu behin da berriz, eta azkenean abesten ditu. Eta gainera, euskaraz hitz egin ezarren, gustoko dugu euskaraz kantatzea zeren. Hitz egiten ez duen entzatere, azkenean gure hizkuntza da, eta Igual akaso ez da horren ohikoa, erranen dugu Lizarraldean gaudela, ez dela horren ohikoa ez, Lizarraldean euskaraz kantatzen duen talde bat? Bai, badaude taldeak, baina, ez dira gehieneak uste dut. Edo agian gu bezala egiten dituzte abesti batzuk euskaraz, beste batzuk gaztelaniaz, egiten dute mistura bat, baina Lizarraldean Lizarraldeko musikan euskara badago presente, baina ez da gehienekoa. Ez dakit, jakingo zenuke, kasu honetan, gehiena aurreko taldeak igualea kasu egiten zelako euskaraz edo, autu politiko bat dela errango zenuke, edo aurrekoak euskaraz egiten zuten, eta zueiek ere segida horreri eman diozu, ez dakit, oraingo zedean ere euskaraz aurkituko ditugun kantuak. Bai, oraingo zedean, hemen daukagula zedea, orain atera berri duguna, dauzkagu abesti originalak euskeraz eta gaztelaniaz, eta berriak baita, dauzkagu euskeraz eta gaztelaniaz. Badaukagu
mixtura bat, hor. Eta, bueno, ekintza politiko bat bezala ez dugu ulertzen, zeren ekintza politikoa egin dezakezu nahi duzun erara, baina bueno, azkenean baita polita da euskara pixkat indarra ematea edo saiatzea euskeraz letrak egiten, jendeari agian euskara gehiago heltzeko. Ongi ulertu baldin badiezut, ze honetan badaude euskarazko kantu berriak, zuk izani bakarra euskaraz hitz egiten duena, nola konposatu dira euskarazko kanta horiek? Aldugun bezala, ideiekin, idei bat atera, gero pixkat landu, ni agian euskara zati bat egitea edo abestian sartzeko, bueno, pixka talde lanekin. Eta horrerik jarraituz, ez dakit nola duzue taldea antolatua, nork erabakitzen du taldean bat etortzen da letrarekin eta gero soinua jartzen diozue, norbait etortzen da soinu finkoren batekin eta horren arabera zerbait berria sortzen duzue. Bieratara pixka bat, zeren batzuetan etortzen da abeslaria letra batekin, aspertu egiten da, letra berri bat egiten du, eta horren inguruan egiten dugu musika eta besteetan, etortzen da normalean koldo etortzen dena musika berri batekin, eta musika horren inguruan pentsatzen dugu zertaz hitz egin nahi dugun, eta gero egiten dugu letra musikara finkatuz pixkat, nahi dugun tematikari hitz eginez. Eta taldea ezagutzen ez duenarentzat, ez dakit ze estilo mota egiten duzela arranko zenun? Bueno, egiten dugu pixka bat. Azkenean taldea bada... Nik aurkitu dut, musika proiektu hau funk, rock eta eskaren fusio indartsu bat dela. Bai, holako zerbait gutxi gora bera egiten dugu musika hola punk edo rock pixkat makarreroa, baina baita gustoko dugu eska zatiak sartzea, badaukagu trompeta eta tromboia, eta azkenean horrek abestiei beste kutsu bat ematen die. Orduan, bai, ska, punk, rock motako genero bat, bai, esango genuke. Ez dakit aldaketarik egon den lehenagotik sortua zegoen taldea eta gaur egun CD berri honetan, ez dakit kantu berriak egiterako orduan ere aldaketarik egon den soinuan, edo dinamika berdina jarraitzen saiatu zarete. Bueno, beti nahi izan dugu dinamika ez berbera, baino asko ez aldatzea. Dinamika oso ezberdinez izatea, baina, bueno, azkenean denbora pasatzen denean eta gero abestiak egiten hasten zarenean, dinamika beti aldatu egiten da. Zeren estilo berriak sartzen dituzu, edo idei berriak, edo agian zerbait ikusten duzu, eta holako zerbait sartu nahi duzu hurrengo abestian. Dinamika beti bada ez da oso ezberdina, baina beti aldatu egiten da, ni uste dut. Zerri kantatzen diozuela errango zenuke? Bueno, pixkat guztiari, badaukagun idei bat badaukagu, horren inguruan egiten dugu letra, baina alde batez badaukagu abesti politikoak, klase politikoaren inguruan, elizaren inguruan, represioaren inguruan, ez dakit, gai askoren inguruan, eta gero baita gustoko dugu egitea abesti lasaiagoak letra inguruan, juergaren inguruko letrak, edo kuadrillekin festak edo realoko zerbait, edo bakarrik musikaren inguruan letra bat. Badaukagu pixka denontzatu. Honetaz hitz egiten ari garela, ez dakit, badago abestiren bat toki berezia duena musika proiektu honetan errango zenuke zuretzat?
Niretzat gauza, segurenek niretzat abesti bat izango dela eta besteentzat bestea, baina adibidez niretzat izango litzateke Amodioa Sabelean. Bai, zere, bueno, ni duela urte asko badakit abesti hau jotzen basuarekin, beste talde batekin jotzen genuen, hasike niretzat, eta talde originalekin agian bada ni gehien lotzen dudan abestia. Eta ni adibidez gustoko dudan abestia da. Niretzat hori izango litzateke. Ez dakit aukera izango genuke behintzat letraren tartetxo bat ez dut eskatuko kantatzea, baina ez dakit erraterik baduzun edo zer kontatzen duen kantak. Bai, bada, bueno, maitasun edo ez maitasun historia baten gisa gutxi gora bera. Adibidez ez da abesti politikoen bat, eta, bueno, letra ni gustoko dut, baina musika asko gustoko dut, eta kaletik entzuten dudanean, niri beti zerbait pizten zait buruan. Bueno, entxaiatzen duzuen lekuan gaude, akaso ez erran guk kanpoan gaudela eta entxaia barban egiten duzuela. Ez dakit entxaiuetan konstanteak zareten edo... Bueno, saiatu egiten gara. Gure bizitzetan ez gara oso konstanteak, hasike hori zaila da eramatea entxaiuetara, baina bai, esan duzun bezala gure entxaiu lekuan gaude, bateriolearen etxean, eta, bueno, saiatu egiten gara entxaiuetan pizkat konstanteak izatea, gero kontzertuetan gauzak ondo egiteko, eta gainera entxaiuak gustoko ditugu, eta saiatzen gara astean bat edo bi entxaiu egiten, eta bueno, saiatu egiten gara, beti ez da beti ondo ateratzen, baina bai. Arango izut hori bastante dela, ezketan ibili naizen taldeek, bueno, imaginatzut ere zuen kasuan ere temporadak egonen direla, ez? Igual kasu honetan CD berria atera duzue, igual promozio gehiagotan zabiltzate, imaginatzen dut kontzertu gehiago itxi izanen dituzuela, ez? Eta igual orain ere entxaiatzeko momentua dela. Bai, orain entxaiatzeko momentua bada totalmente, eta zeren gero kontzertuetan gustoko duzu joatea eta gauzak ondo pasatzea, baina gauzak ondo egitea, eta gainera entxaioetan baita saiatzen gara entxaio egiten eta baita besti berriak egiten. Orduan bada guretzako pixkat konektatzeko eta ideiak aldatzeko momentua, eta baita barre batzuk emateko momentua. Taldearen berezitasun bat eskatzeko erratea eskatzen badizut, zer egiten du berezi Las Moscas Retropeteras bertze talde bat ere? Berezitasun bat, bat bakarrik. Bat edo, bueno, gehiago dortzen bazaizkizu, bota? Ez dakit, bueno, bagian hori, musika estiloa, oraintxe bertan ez dakitea badagoen zerbait, ez da musika estilo super novedoso bat, baina badago zerbait oraintxe bertan ez dela asko ikusten, eta gero uste dut baita eszenatoki gainean, bagara 7 pertsona, eta esaten den bezala cada uno de una madre. Bagaude 7 pertsona oso ezberdinak, eta uste dut baita espektakuloa ematen dugula, eta orain udan, badozkagu zerbait pentsatua udarako. Nik uste, erranduzuna ez da bakarrik zuen gauza. Uste dut, talde gehienetan bakotxa dela bere aldekoa, eta gero ez, musikak azkenean lotzen duen zerbait dela ez? Bai, hori baita polita. Musikak lotzen duela, jende multzo bat, agian normalean ez dutela asko komunean edo... Gaztetxean zeudelaiko bere etxea defendate. Esan dute udaletxek erosi duela instituzionala publikotasunari erazoka. Jende dana bide bertinetik jarraitea
eta erreza ez izan. Gure autoestima badaukagula, gure ikuspuntuara eta ez gara inoren jabe. Gaztetxean, herri kultura bultzatu. Gaztetxean, esperatuko ditugu. Gaztetxean, herri kultura bultzatu. Gaztetxean, esperatuko ditugu. Okupazioa. Autogestioa. Okupazioa. Autogestioa. Gaztetxean, herri kultura bultzatu. Gaztetxean, esperatuko ditugu. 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 Erronkei buruz hitz egin behar nuen, baina ez dakit horren denbora gutxian 2023an, 22an, erran didazu sortu zela taldearen bertso hau. Imaginatzen dut oztopo eta honitzik ez duzuela izan. Ez, momentuz sorta izan dugu, eta ez dugu erronka handirik izan, adibidez, COVID-arekin beste talde batzuk izan duten bezala. Baina, bueno, momentuz nahiko ondo doa gauza. Imaginatzen dut azken erronka handiena taldea berritik sortzea izan dela, ez? Bai, talde berria sortzea, eta, bueno, adibidez, bai, erronka, bueno, ez da hainbeste erronka izan, baina adibidez, diska grabatzeko momentuan, 7 pertsonetik bakarrik soilik 3 egon gara estudio batean. Orduan beste pertsonentzat izan zen zerbait nahiko berria, eta, baina, bueno, nahiko ondo joan zen. Gainera, grabatuko nuen etxean, ote izan, orduan dena oso ondo joan zen, bai. Hurbil. Bai, dena etxean geratzen da. Ez dago gaizki ez, batzuetan jendea kanpora joaten da grabatzera eta, ez? Ere hori eramearra da, hemen ere badaudela estudioak eta hemen ere grabatzeko aukerak daudela, ez? Hemen badira baita estudio eta langile oso onak, oso finoak, eta gu Iñaki Mateorekin egon gara, eta pozik, oso pozik berarekin, bai. Badago hemen baita material ona. Erran duzu bakarrik 3 pertsona sartu zinetela lehenagotik estudio batean grabatzera. Bai. Honitzetan horreri buruz ez da hitz egiten, baina ere lan bat da hor sartzea, grabatzea, ez? Zenbat denbora egon zineten diska grabatzeko adibidez? Ba, diska 2 zatitan egin dugu, denboragatik eta baita diruagatik, zeren diska bat ez da merkea. Orduan egin genuen diska erdia, 6 abesti uste dut, pasadan urtean, eta 2023an, barkatu, eta 2024an bukatu genuen beste diskaren erdia, eta, aldi bakoitzean egon ginen grabatzen hilabete erdi, hilabete pare bat, eta gero, masterizatzen eta hola, pixkat gehiago, baina badalana bai. Baina, oso gustora.
bada lana eta bada dirua, ez? Honek ere dirua ez, uztea ekartzen du, baina zerk eramaten du talde bateri, ez? Gaur egun ere CD bat ateratzera. Bai, bueno, azkenean, orain CD-ak ez dira, kotxeak ez dute ja CD-ak jartzeko ezer, ez da etxeetan, badira viniloak bezala. Bueno, viniloak agian badaude modan, CD-ak baino gehiago. Baina, bueno, pentsatu genuen, agian diska bakarrik digitalean ateratzea, baina gero baita, bueno, pues, azkenean ikusten duzu CD-a fisikoan eta hola, eta badaukazu zure etxean, edo lagun minei edo familiari emateko, eta uste genuen formato fisiko batean igual izan behar zenutela, ez? Bai, bakarrik agian kolekzionismo, bakarrik kolekzionismorako, baina bai. Azkenin polita izan beharra da ere zuk sortutako zerbait eskuan izatea, ez? Bai, ezberdina da, ikusi dezakezu Spotifyen edo YouTubeen ikusi dezakezu bideoklipap, baina gero CD-a izatea, eta adibidez nik badaukat CD-ak irakurtzeko kotxean, orduan, erabili egiten dut, baina ja bakarrik izatea hor zure gelan beste CD batzuekin, bueno, polita da. Konturatzen ari naiz, elkarrezketa hauek egiten, musikariak musika erosten duzuela. Bai. Eta hori uste dut beste pertsonen gana edo gertatzen ez den zerbait dela. Konturatzen ari naiz, ni nire kasuan nik ezin dut ez kotxean, ez ordenadorean, ezin dut CD-rik sartu, eta ezin dudanez ez dut erosten. Errango dut, Spotify ordaintzen dudala, ez dakit horrek zerbaiterako... Bueno, gutxienez. Zerbaiterako balio duen, nik ordaintzen dudan horietakoa naiz. Baina ikusten dutez, musikariak, bertzen musikariak ere, ez dakit, apoiatzen dituzuela edo ez, modu horretan. Bai, ni uste dut musika munduaren barnean, musikariak normalean asko apoio asko egiten dugula batzuk bestetara. Zeren azkenean, ikusi dezakezu CD bat, eta agian, segurenik agian ez duzu inoiz entzungo CD-arekin, eta entzungo duzu Spotify-ekin. Baina azkenean ikusten duzu CD-a, ikusten duzu taldea, egin duela lana grabatzeko, gero dena masterizatzeko, eta hola, ordaindu ditu CD-ak, eta azkenean, bueno, haiek zure apoio emateko bide bat da. Edo kamiseta bat, edo baina azkenean CD bat bada, kamiseta bat bada, bueno, merchandising-a, baina nire ustez CD bat bada talde baten lan osoaren emaitza. Apoioa, bueno, lankidetza hitz egiten ari ginen, ez dakit zuen kasuan garrantzitsua ikusten duzuen taldeen arteko lankidetza hau, bai lagun artean edo kolaborazioak egiterako orduan. Bai, gure ustetan lankidetza eta kolaborazio hori benetan importantea da. Adibidez gu, talde originalaren kanta guztiak grabatu egin ditugu kolaborazioekin, adibidez The Wallerrekin, Oteizakoak, Bolborarekin baita, La Mala Pekora, eta bueno, beste talde askorekin egin ditugu kolaborazioak. Gure ustez, binkuloak edo harremanak egiteko modu polita da, eta gainera egunon bat pasatzen duzu. Eta azkenean, bueno, musika ez da, gehienetan ez da bizitzeko modu bat, bakarrik bada gustokoaz egiten duzun zerbait, eta azkenean beste lagun batekin, beste musikako kide batzuekin kolaborazio hori izatea, polita eta baita asko lagundu egiten du baita. Imaginatzen dut, azkenean lagunak ere egiten zaretela ez? Bai, noski. Batzuetan egiten ditugu eta besteetan baziren lagunak eta gero musikarekin gehiago. Guzti honetara, llegatu gara erronketatik hizketan hasi garelakoz. Eta normalan erronketatik asmo berrietara pasatzen naiz. Ez dakit ze asmo berri ditu gaur egun taldeak?
Bueno, momentuz diska berriarekin bagaude hor sartuak, eta, bueno, orain badaukagu, aurtengorako badaukagu kontzertu asko itxiak, eta orain gure erronka edo gure helburua orain izango litzateke, kontzertu gehiago joa izatea, eta, albada baita leku ezberdinetara llegatzea. Adibidez, urte honetan egon gara Zaragoza aldean, baita egongo gara Burgos aldera, joango gara Cáceres, orduan, leku berriak ikustea, eta albada, hau bezalako beste bat ateratzea. Kanpoan egon zaretela erranduzu eta egongo zaretela, non nahiago duzu jo, herrian edo kanpoan? Erdizka, zeren dena herrian jotea, azkenean herrian beti gustora gaude. Herrian Nafarroan dio. Bai, Nafarroan, Euskal Herrian beti gustora gaude. Baina, azkenean kanpoan kontzertu bat ateratzen bada, polita baita, bidaia, leku berdina ikustea, zure lekutik kanpo egotea pixka bat, eta beste talde batzuekin hitz egitea. Azkenean, kanpora jatean, beste kanpoko taldeekin hitz egiten ari gara. Eta, harreman berriak sortuz, eta beste ikuspuntu ezberdinak ikusten baita, musikaren inguruan. Orduan, bietakoak. Kontzertua kontzertu, kontzertu bat aukeratzeko eskatzen baldin badizut. Zuek jotako kontzertu bat aukeratzeko eskatzen badizut? Oso galdera ona. Eta zaila. Bai, eta zaila. Ez dakit, orain adibidez, 2023an Lizarrako jaietan jo genuen, baina Katxetas Tabernaseko kalean, kalean, ez genuen jaietan jotzeko aukerarik, eta orduan hitz egin genuen Katxetaseko kideekin, eta largadera batekin jarri ginen kale erdian, eta azkenean izan zen, arratsaldeko kontzertu bat, oso simplea, baina niretzat hori oso polita izan zen, zeren bazegoen lagun pila eta jende pila hor kalean, gure nivel berdinean, eta baita bazegoen talde originaleko lagun asko. Orduan, nahiko motiboa izan zen gero jende etortzea, eta oso guapísimo, abesti, eraman didazue nire 16 urtetara, orduan kontzertu hori polita izan zen bai. Galtuko dizut eta hau, ezakit nola ikusten duzun musikaren panorama, Euskal Herrian, ze uste dut gaur egun moda baten bihurtu dela, eta solauten inguruan nabilei ezketan. Ez dakit ze iritzi duzun horreri buruz, ez dakit uste duzun moda berri batean sartzen ari garela. Imaginatzu talde txiki bat izanik talde horiek apoiatuko edo dituzula ez. Ze azkenean, ematen du gaur egun mundu guztiak kontzertu berdinetara joaten ari dela ez, eta igual azten ari garela badaudela bertze kontzertu batzuk, badaudela bertze talde batzuk ez, hoiengana ere joan behar dela ez. Bai, ni uste gaur egun badaude talde asko, bilatu egiten baduzu badaude talde txiki asko, eta edozein herritan sortzen da talde berri bat agian uda guztietan. Eta badaude talde asko eta talde on asko. Bai, egia da, jendeak ikusten dituela kartelak, eta normalean bakarrik ikusten ditu kartel buruak, eta horretara joaten da, eta gero ez ditu ikusten talde txikiagoak, hasten ari direla, eta agian musika edo zerbait oso kurioso edo oso polita egiten dutela. Orduan, ni alko izango litzateke, bai, joan zaitezte kontzertu handiak ikustera, baina baita ikusi letra txikia, ikusi talde txikiak, eta arratsaldeko 7etan jotzen badu talde txikiren bat, ikusi ezazue zeren badaude gauza benetan interesgarriak.
Ez dakit taldeari buruz zerbait gehiago erran nahi duzun? Ez dakit hor geratu zaizun zerbait erran nahi duzula, kontatu nahi diguzuna? Ez, momentuz, hori, promozio pizka bat, ez, orain hasiko garela udan kontzertuekin, eta gu beti bagaude irrikan ikusteko jendea kontzertuetan, eta nahi duenak etorri, hor bagaude, eta gero nahiko jatorrak gara uste dut, eszenatoki behen baita. Bukatzeko, mezu bat edo eskatzen nabile musikariei, gehien bat, 15-16 urteko kuadrilla bat, musikan hasi nahi dutenak. Bai. Ez dakit, eta nik nire buruan zai egiten zaitela ez, hasi hori, nondik hasi? Nahi duzun instrumentua hartu gitarra, hartu basua, hartu bateria, hartu trompeta, hartu mikrofonoa, edo tekitisa edo gaita nahi baduzu, hartu nahi duzuna, eta azkenean bilatu jendea. Bilatu jendea zure gura berdina duena, eta ondo pasa, eta saiatu zerbait berria edo zerbait... nire mezoa izango litzateke, ez zaite saiatu ontaz bizitzea edo bakarrik ondo pasa, eta lagunekin ondo pasa, gauza berriak egin, eta gero kontzertuak ematean edo zure lana ikustean, pentsatzea, hau ni egin dut, ondo pasatu dut bidean, eta garro nago. Mezu horrekin geratuko gara. Mil esker elkarrizketa honetan parte hartzeagatik. Bai, noski, mil esker zui. Eta ea holtzaren gainean ikusteko aukera dudan. Bai, noski. Es difícil no imaginar los momentos que podríamos pasar, pero no estás. Imposible no recordar y sufrir tu ausencia sin llorar ni abrazar. Tus risas, tus gestos, tu rollo en la gente, tu gracia, tu mente, te tendremos siempre presente. Los ojos, ¿qué pasó ayer? Me cuentan la noticia, no la puedo creer. Todo son mentiras, nada es verdad. Me niego a aceptar esta realidad. No lo quiero creer. Que te has ido lejos, no te volveré a ver. No lo quiero creer. Que el vacío que dejaste jamás llenaré. Siempre vivo, nunca en el olvido. Siempre vivo, siempre vivo. Siempre vivo, no sé dónde te has ido. Siempre vivo, siempre vivo. No puedo creer que te lleven a ti. Aquel que tenías tanta historia por vivir. Quiero negociarlo, hablar con la muerte. Robaré solamente un minuto para verte. No, esta puta vida se llevó por delante a quien no merecía. No, esta puta vida. Mira el alcohol, mira el sal, curará esta herida. Por más que lo niegue la realidad. Este trago amargo lo tengo que pasar. Pero nunca quedarás en el olvido. Y se lo prometo y brindo contigo. Siempre vivo, nunca en el olvido. Siempre vivo, siempre vivo. Siempre vivo, no sé dónde has ido. Siempre vivo,
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.